Kaixo ongi etorri beste bideo batera. Bideo honetan bukatuko dugu dama pigaren kontrako serie. Hemen ikusiko dugu alfilaren pioia. Nire ustez zaiena dena maniatzeko. Lehendabizi ikusiko dugu posizio orokor bat, mendakazu bezala. Gero ikusiko dugu noiz irabazita dagoen, eta bukatzeko naiz eta taulak izan zer saiatu egin dezakegu irabazteko. Bueno, hemen dakazue adibide oso ohiko bat. Pioi txuria koroatzear dago, errege beltza oso urrunda. Vale. Hemen truko bat dakagu ze txurien txandada. Vale? Eta gogoratu hemen ezin dela F8 koratu, ze dama airu. Eta gero, xakera eta atzean dama beltza dago, dama txuria dago. Eta ez dugu galdu nahi, dama hori. Beraz, lehenengo mugimenduan, errege zazpi joakatu ere. Orain bai metzetzen dugu koroazioa. Vale? Eta beste pilekin bezala, egin behar duguna da behartu errege txuria bere pioiaren aurrean kokatzea. Dama E5 jake, errege D7, F6, errege E8, dama E6 jake, errege E6. Eta, getu etzen dugu, errege betza, errege C4, errege G7, dama E7, pioia eltzatuz, errege G8, dama G5, errege H8, dama F6, errege G8, dama G6, baina orain ez gaude behartuta pioiaren horrean jartzea. Zergatik, errege H8 eta gero dama F7 errege itota delako. Eta noski, hau berdinduta da. Noiz irabazita dago. Bi egoerak desberdindu egin behar ditugu. Lehen da bezi, errege txuria kasu honetan izkinatik gertu dagoenean edo urrun dagoenean. Izkinatik gertu baldin badago, noiz irabazita dago. Kasu honetan, errege beltza egon behar du. G6tik edo E7tik lauki batera. Hau da, gutxi gora bera, hemen. Lebezala ez da beharrezkoa gogoratzea loki hori. G6tik, E7tik, lauki batera egon behar du errege beltza. Vale, nola irabazi? Kasu honetan lehen bezala, pioia eltzatuz, dama A7, errege G8, errege H8 berdina da, eta orain, erregea G6. Uzten dugu pioia koroatzen. Zergatik? F8 dama eta gero, dama H7, xake mate delako. Ze gertatzen da, erregea beste aldean baldin badago. Eskinatik urrunago dagoenez errege txuria, denbora gehiago daukagu, lauki kritikoak kontrolatzeko. Eta kasu honetan, errege beltza egon behar du. G6tik edo D7tik bi mugimenduetara. Hemen dagoen bezala. Hemen dago G4an, gero ikusiko dugu nola erabazen den beste aldean baldin badago. Prozedura antzekoa da lehen ikusi duguna. Dama A7, errege E8, dama B8, errege E7, dama E5, errege D7, dama F6, errege E8, dama E6 jake, errege F8. Eta orain dakagu denbora erregea gerturatzeko, errege G5. Eta ikusi orain, lehen esan dugun bezala, G6tik mugimendu batera gaude. Beraz, nahiz eta errege G7 jokatu, dama E7 pioia eltzatuz, errege G8, errege G6, eta
lehen ikusi dugun bezala irabazita dago. Men, dama E7 eta gero, txuriak zeakera badaude. Eta da, RH8ra utea, zergatik. Ez baldin badugu pentsatzen eta bakarrik jaten baldin badugu pioia, hau, erregeitota delako. Beraz, RH8 eta gero, dama F8 jake. Ostima da, RH7, dama F7 jake, eta, gero, utzi berko diogu lekua errege txuriari, dama E7kin, errege G8, dama errege G6, eta horrengo mugimenduan mate izango da. Horein ikusiko dugu, zegertatzen da beste aldean baldin badago. Gogoratu, hemendik edo hemendik bilaukeitara egon behar dela errege betza, eta orain berri ere badagor. Nola erabazten da? Ba, orain, pixka bat zailagoa da, eta hemen jolastu behar dugun mugimendua ia bakarra da. Dama A3 jake. Erregea E8, dama A8 jake, erregea E7, dama E4 jake, erregea F8. Zergatik erregea F8 ematen du kontra esana, ze orain usten diogu eskinera juten, eta hori da txuriak nahi duena, eskinera jun. Noski, beste aukera badago, gero ikusiko dugu. Eta orain, bai, mugimendu bakarra dena, da dama H7. Ezin diogu utzi errege txuriari eskinera iristen. Adibidez, da errege C6 jokatzen baldin badugu, errege G7, eta orain, beltza ez dago posizio egokian. Ze hemendik egon barko luke mugimendu batera, eta ez dago. Beraz, posizionetan, dama H7 oso mugimendu importantea. Hemen bi aukera daude, errege E8, errege E7, errege E7 ez da kainelako zentzuek hitzatzen duzu pioia, errege E8 eta hemen dator pixka da magia. Erregea C6, trikatik. F8 dama, dama E7 mate delako. Eta hori da, hauek dira irabazteko bi erak. Bi erak matemateko, A7 edo D7. Bueno, ikusi dezagun beste bi adibide berdinduta daudenak, baina zaila da. Hemen, beltzaren txanda da. Errege txuria ez dago lauki batera ez hemendik eta ez hemendik. Beraz, berdinduta dago. Baina hemen kontu zibili bergia. Zergatik, hemen erreke B bat, adibidez, galtzen duelako. Zergatik, errege C4 eta gero, B bat damak, errege B3 eta dama beltzak ez dako xakerik. Eta hau, txuriak irabaziko du. Ze beste aukera dago, hasieran, erreke B bat eta gero. Pentsa esakegu eta hemen arraroa izango zen, hori egitea errege C3. Hau ere, gauta dago, dama E5 jake. Mugitu egin behar da, errege beltza, eta adibidez B3 juten baldin bada, dama C bat, eta ezin da bueltatu errege beltza bere pia laguntzeko, eta hau galduko du beltzak. Beraz, zein da hemen mugimendu bakarra berdintzeko. Errege A bat. Ezin da jan, hau errege itota delako, ezin dugu erregea gerturatu, dama C4, orain C bat dama jaketa gero, errege B3 eta gero, orain damak jake daukalako. Eta hau, berdinduta da. Orain, erakutsi nahi dizuedan beste adibidea antzekoa da, baina erregea beste aldean dago. Txuriaren txanda da, ikusi dugunez errege beltza, errege txuria irabazteko
hemendik edo hemendik egon behar luke bi mugimendutara, ikusten dugunez 3 mugimendutara dagoela. Beraz, hau, berdinduta da. Baina, ze saiatu egin dezake txuriek. Lehen bezala, egin jokari arraro bat. Dama, abi. Zergatik, logikoena diren mugimenduak ez dutelako balio. Adibidez, erregede bat ez du balio. Erregede lau, F bat dama, o C bat dama barkatu, erregede 3, eta dama bentzak ez dauka jakerik. Eta txuriek irabaziko. Ia antzeko, erregede 3 ere ez du balio. Dama bipi eta gero, hau, irabazta dago. Erregede 2, erregede lau, eta orain bai, kokatu egin gea hemendik 2 laukitara. Beraz, hau irabazta dago, lehen ikusi dugun bezala. Beraz, hemen zein da mugimendu bakarra berdintzeko? Errege 3. Koroazioa. Metzatzen dugu, dama bat eta gero, erregede 2, eta hau berdinduta da. Eskerrik asko hor egoteagatik eta hurrengo bideo batera arte.